eszenatokian, Eskola Dantza Taldea. Os damos la bienvenida a este espacio de la semana. La música y la danza locales son aquí las protagonistas. Hoy nos ofrece su espectáculo Eskola Dantza Taldea. Bienvenue à la Astenagusia Semana. Jour pour profiter de toutes sortes d'activités du plein air. Welcome to Astenagusia Semana Grande. Days to enjoy all kind of outdoor activities. Alaitasunez eta errespetuz goza ditzagun jaiak. Disfrutemos de las fiestas con alegría y respeto. Donostiako udalak, Donostia Festaken eskutik eskaintzen dizue emanaldia. El Ayuntamiento de San Sebastián, a través de Donostia Festak, les ofrece esta actuación. Goza ezazue emanaldiarekin. Con ustedes, Zuekin, Eskola Dantza Taldea.
Arratsaldean guztioi, ongi etorri Donostiako Aste Nagusiko ekitaldi honetara. Arratsaldeon Maikel, arratsaldeon plaza honetan dituzten guztioi. Ongi etorri eskola dantza taldeak gaur, abuztuak 12, eskainiko duen emanaldi honetan. Gaurko emanaldia, kultura, gure kultura eta gure jatorriaren dantzez gozatzeko aukera izango dugu. Halaxe da, dantza gure kulturaren adierazpenik nagusienetakoa da belaunaldiz transmititzen funden altxorbizia. Horrexegatikan, gaurkoan guretzat egun seinalatua da egun berezia, izan ikusi dezue eskola dantza taldeak ekitaldia izango duela gaur. Gaurkoan dantzariak izango dira protagonista nagusiak, baina badakizue dantzarekin bat musika dator, horrexegatikan musikariek ere izango dute lekua gaurkoan. Halaxe da, Iker. Aurten eskolak 85 urte bete ditu, eta urtero moduan gaurkoa dugu gure urteko emanaldirik garrantzitsuena, gure iparrorratza, eta horretarako gaurko saiorako dantza oso goxoak eta oso bereziak prestatu ditugu Donostiaren aurrean dantzatu ahal izateko. Eskola dantza taldea ikerketa lan sendoaren bitartez aritu da euskal dantza eta musika tradizionala berreskuratzen. Ari jardunak erreferente izan dira bestean dantza talde askorentzat, eta horrexegatikan gaurkoan oinarri tradizionalari eutxiz, azken urteetan koreografiek ere indar berezia izango dute, eta horixe gaur ikusiko ditugu. Ikusi duzuen bezala, Durangaldeko dantzari dantzarekin hasi gara, eta hurrengo dantzetan Gipuzkoa, Luzaide, Zuberoa, 19. hasierako Donostia eta Bizkaiko kostaldeko dantza tradizionalak eta koreografiaz gozatzeko aukera izango duzu. Halaxe da, eta esan bezala, musikak baita ere presentzia izango du horrexegatikan gure musikariek hainbat pieza ere eskainiko dizkigute ekitaldian zehar. Beraz, gaurkoan Euskal Herri osoko dantzak, doinuak, pausoak eta jantziak ikusteko aukera izango duzute emanaldi koloretsu eta alai batean. Jaun Andreok, ez gera gehiago luzatuko, jarri bezala festak. Zuekin, Eskola Dantza Taldea.
Jaun-andreok, orain bai, iritsi gara ekitaldiaren amaierara. Beste behin, plazer bat izan da plaza horrela ikustea, hemengo irudia ikaragarria da, beraz, eskerrik beronak zuei, beste behin ere gure kultura eta folklora bestezuelako, beraz, eskerrik asko gaurkoan gure gana etortzagatik. Hala egin usten aitorpen txiki bat ere egin behar dugula gaurkoan, Beldurtxo txiki batekin gentozen plaza honetara, izan ere dantzataldea uztaia hasieran Belgikako ICFN herrien egiten den jaialdi batean parte hartu du, bosgarren aldiz. Eta egia esan, bertan energia guztia xagututa ote genuen edo beldur horrekin etorri gara plaza honetara. Eta egia esan, zuen txaloak eta plaza hain beteta ikusteak pozgarria da eta guretzako animoak dira, ze argi eta garbi ikusten dugu gure kulturak oraindik ere tinko jarraitzen duela Donostian eta nazioartean. Eskerrik asko. Nola ez, baita ere, zoriondu behar ditugu eta batez ere txalo zaparada batekin mesez, gure dantzari eta musikariak egin duten lanagatik, temperatura hauetan egotagatik, beraz, zorionak beraiei. Eskerrak ere, gaurko erantzun hau zuzentzen aritu bere bi emakumeri. Nagore Ugalde bereri eta Itziber Lizarragari. Bere lanari esker, gaurko usteko izan duzu. Eta bestaletik baita ere, txalo beroak eskatu nahi dizuegu eszenatokien beste aldean dauden langile guztiek, teknikari, argazkilari, bideogile guztion, bere lan egiten dutelako. Donostia kultura eta Donostia festak gurekin gogoratu eta bera parte hartzera gondea luzatzea jatik. Eta behin bai, azken hiru dantza besterik ez dira gelditzen, beraz, gozatu ditzagun, eta hori bai, gozatu aste nagusiaz, segi ezagun dantzan, ez da itzala inorketen, gure folklorea eta gure tradizioak banatzen, horrexegatik gozatu, eta mila esker gure gana etortzeagatik. Eskerrik asko. Beste bat arte. Eta minutan lortze gara.
trapezu.